Gaurko musika zuzenean telebista saioko protagonista Gudadantza taldea izango da. Taldeak lan berria plazaratu du esangabekoak izenean eta formato berezian dator. Gaur, gurean, Gudadantza. Bere beltzak eskuetan, labanak airean. Nola itiluntasunera, zu artifizialen ostean. Nola berrera ikita, nola jakin buruaz beste egin zuten kantuek alzuten arrazoirik. Nola ikasi, egazkinen talka despideratzen. Atzera kontuak, askatu ditu zerotik jauzi. Gudadantza taldeak 10 urte bete berri ditu musika errepidean. 10 urte musika garapen etengabean. Askotan esaten dugu, diska hau edo puntu hau ez dakit izango den geldituko garen tokia. Baina behintzat, bertatik pasako gara beste nonbaitera joateko. Esan dizudan moduan, musikariak baino lehenago musika zaleak gara. Orduan, guretzat hau aukera bat da baita ikasteko, investigatzeko, eta diska bakoitzean nik uste dut beti ekarriko dugula zerbait berria behintzat guretzat mai gainean jartzeko. Bai, azkenean lehenengo diskarekin Lainoak eta Oskarbiak hasi ginen momentu horretan eta justo genituen 16, 17, 18 urte, orduan erreferente bezala, ez dakit, Betagarri, Bendeta eta gero bere estatu kanpotik, ez dakit, denetako bertsioa jo ditugu, Bad Manners, eta eska klasikoko talde asko, gero eskarrok hori pizka bate atzean utzita, joan gare garatzen gehiago, funky estilo hori, musika baltza, soul bere ikutuak, hasieratik bazeuden, ez zelako dana eskarrok, baina gero eta gehiago hortik sartu gare, eta elektronika bere, esan duzun moduan, sartu dugu batez ere, 3. diskagaz, eta gero, 4. diska berri honegaz, popera gehiago joan gara, baina bere, funky, soul, ikutu horrekin. Eske 10 urte izan dira, eta 10 urtetan zehar gure gustu musikalak aldatu izan dira. Eta gure gustu musikalak aldatu izan diren heinean, gu aldatu izan gara pertsonalki eta musikalki bebai. Eta orduan gure ibilbidea hortik ere aldatu egin da, eta eskatik aldendu gara, eta orain guaz funketik hurbilago, eta soul, pop, eta hortik. Nik uste progresio natural bat izan dela. Ez da normala talde batek beti soinu berdina izatea, eta ez badozu aldatzen pizkanaka beste tokietara joaten, pizkat artifizial gelditzen da edo antikoa edo horrelako zerbait. Badaude iritzi ezberdinak taldean, batzuk esatute pop egiten dugula, beste batzuk asmatu dugu quaz funk izen bezalako bat, estilo propio bat. Eta da hori, estilo ezberdinak uztartuz, gure estilo propioa egin dugu. Beti egin izan dugu hori, baina kasu honetan da bereziki estilo pertsonalena guretzat, eta horregatik deitzen diogu modu berezi batean. Musika garapenak musika tresnak jotzeko era berriak ekarri ditu. Eta bideo horretan, elementu elektronikoen gehitze bat. Garatzen joan da edo aldatzen joan eginda, estiloa aldatzen joan den heinean. Hasi garenean beste musika mota, beste estilo batzuk funkia egiten, azkenean konponketak beste erabatekoak dira eta beste zentsu ezberdin batekin jo behar dira, orduan nabaritzen da ezberdintasuna. Niri gustatzen zait asko entzutea Pino Palladino bezalako basu joleak edo James Jamerson Motownekoa edo horrelako jendea, baina gero gustatzen zaitu popak daukan sinpletasuna eta saiatu naiz uztartzen bi gauza horiek. Saiatu naiz instrumento danei arreta jartzen eta pixkat basu lineak kantetara moldatzen eta kanta bakoitzak behar zuena egiten eta hori da, ez jotzea jotzen dakidalako eta ze ondo jotzen dudan erakutsi nahi dudalako, izan da naturala. Bai, eta egia esan nahiko zaila izan zen, lehendabizi, agian
askotan haizeak dira abestian azkenengo partean edo konposizio prozesu horretan azkenengo partean sartzen ditugu askotan, eta baita bere tokia aurkitzea pixka bat zaila izan da. Lehen genituen beti melodia horrela printzipalak eta orain moldaketak izan dira gehiago, nekaturik abestian 5 edo 6 estribilloren ondoren buelta bat eman genion eta ahotsa izan beharrean protagonista haizeak izan ziren, baina egia da bere tokia aurkitu behar izan duela. Diska honetan izan da nahiko zaila, abesterako orduan pizkat nola enkaratu prozesua. Ni naizelako pizka bat David Bisbal. Zentzu baten, solo tengo una marcha que es al 150%. Orduan diska honetan kantu batzuk dira pizka bat intimo. Orduan jeitsi bar izan dut martxa, nire ritmo naturala pizka bat ere jeitsi eta bertatik lan egin. Horrek ere kontentzio lan garrantzitsu bat ekarri du berekin askotan, baina nik uste dut lehen diskarekin konparatuz hor dagoen ezberdintasuna nabaria dela. Hori, esaten duzu moduan, lehenengo disketan beti izaten nituen nik pertsonalki erreferente bezala Betabarri, Vendetta, Eskalariak eta gitarra horiek beti izan dira skank, kontrak egiten eta gero estribiletan batzuetan distortxoa sartu eta egitea akorde zabalak eta listo. Eta orain estilo aldatu dugunez, saiatu izan naiz pizka bat ere nire instrumentuarekin ere aldatzen eta hori, sartu izan ditut pedal berri batzuk, edo chorus, delay, reverb eta ezberdinak. Zaila izan da, nire esparruan oso gustora nengoen, erraza zen egitea skank, baina gero ere entzute dituzu urteak pasa ala, zuk egindako riffak eta dira oso simpleak. Eta orduan ere, sakondu nahi izan dut nire instrumentuan. Eta egia esan da, lagundu izan du asko talde berrian, taldean sartu den enekok, berak gitarra jotzen du eta berak erakutsi dizkit trukillo ezberdinak, urtzirekin estudioan ikasi izan ditut gauza berriak eta aldatu dut nire ibilbidea instrumentorekin. Egon gelan lozinik naiz mezu baten zai, telebista gaur ez darreta deitzeko gai, batean tirotzak entzuten dira nonai. Mayday, zua piztu da, zerbait arrotzan nire inguruan, leherkari baten estan... Esangabekoak laneko kantuak sortzeko, Burgoseko etxe batean sartu zen banda bi astez. Bertan sorturikoa, Urtzi Iza teknikariaren gidaritzapean grabatzen dute Bilbon. Prozesuaren produkzioa edo koizpena baino izan zen hastapenetan. Guk uste genuen gindoazela bertara produzitzera, baina ideiak zeuden guk uste genuen baino askoz ere biluzik hau. Eta hor garrantzitsua izan zen abesti konkretu batzuen kasuetan. Adibidez, Hiroshima kantua bertan ezurdura guztia egin genuen. Gero egon ginen prozesu horretan, hor Burgosen egon ginen etxean beste abesti asko lantzen, bidean gelditu irena. Baina Burgoseko esperientzia oso garrantzitsua izan zen, bereziki jakiteko zer egin nahi genuen eta zer ez. Azkenean izan ziren 2 aste oso intentsoak, egunero gauzak sortzen, grabatzen, ekoizten, eta bertatik gauza definitibo asko atera ziren arren, pizkat diska honek edukiko zuen begirada bertatik ateratzen da. Egin genduen preprodukzioa 2020-ren udan, egon ginen Antzon, da leku bat Burgosen eta Magua nahiak, Jon eta Ikerrek daukate, beren familiak daukate etxe batan, eta egin genuen preprodukzioa pizkatan. Orduan Urtziri eraman genituen kantak ja erdi egin da, eta berarekin ja bukatu genituen, grabatu genuen dana eta ondo produzitu, eta bera egin dituen asketak eta hori guztia. Eta nik uste nahiko ondo egin duela. Berarekin 3. diskoan lan egin izan genuen, produkzio aldetik berak elementu elektronikoak gehien bat sartu zituen, abestiak egin da zeuden eta bakarrik elementu elektronikoak sartu zituen. Kasu honetan, Urtzik egin izan duena izan da gehiago lagundu eta hasieratik kantu askotan produzitzen lagundu. Kantu batzuk oso itxita eraman genituen, oso aurreratuta genituelako, baina beste batzuk Urtzi izan da azken bultza eman diena eta esan diguna saietuko gara egiten. Eta hori ondo egonda, ze kantu bakoitza egonda puntu desberdin batean eta berak lagundu dugu bukaerara heltzen.
Egin dugu sekzioka. Lehenengo hasi ginen egiten bateriak, basua eta gitarra, abesti batzuk, Hiroshima bereziki konkretuki, bateria grabatu genuen gure herriko etxean eta geratu izan da toma hori, grabatu genuela 2020ko udan, uste dut bai. Eta, bestea orokorren izan da sekzioka hori, sekzio ritmikoa, gero beste sartu izan ditugu arregloak beste egun batean gitarrenak edo toma batzuk errepikatu, haizen tomak bai, eta gero hotsak eta sinteak eta arreglo ezberdinak. Eta esperientzia oso gustorako izan dugu, gustoko esperientzia, normalean beste estudio batzuetan izan dugu eta beti izate duzu finkatuta egun honetan zuk grabatzea gitarra, astelena eta asteartea gitarra, ez baduzu grabatzen, geratzen da grabatuzuna eta listo, eta kanpora. Eta honetan, adibidez, gaur ez daukat egun bat urtsi, gaur ez zaitan doterako, lasai, egingo dugu beste gauza, koro batzuk grabatu, eta beste egun batean zoaz lasaiago, inspiratuago, eta ateratzen zaizkizu gauzako asko hobeto, eta eskertzeko izan da horrelako askatasuna izatea grabatzerako orduan. Esangabekoak lana formatu berezian kaleratu du Bagabiga diskoetxeak. Ohiko CD, vinilo edo kasete alde batera utzita, QR kodigo bidez entzun daitekeen artelana argitaratu da. Esangabekoak disko berria formatu berezi batekin egin dugu, CD-ari omenaldi bat eginez, CD antza daukan formatu fisiko bat atera dugu, baino CD bat izan beharrean erruleta bat da, non bueltak ematen abesti bakoitzeko QR bat agertzen den, eta QR horrekin abesti bakoitzaren eduki gehigarrira joan zaitezke, ez? Eta eduki gehigarri horretan dokumental txiki bat dago abesti bakoitzeko, non ikusi dezaketen formatu fisikoa erosten dutenek, abesti bakoitzan nola sortu den, nola aldatu egin den urteetan zehar, azkenean abesti hauek duela pandemia baino lehen hasi genituen asko, eta nola produzitu izan ditugun, egon dira abestiak non hasi diren balada bat izaten eta bukatu dute dantzatzeko abesti bat izaten, orduan nik uste interesgarria dela eta eskaini nahi izan dugu formatu fisiko honetan zer gehiago. Hasi ginen eduki guzti hori grabatzen, diskaren formatua zein izango zen jakin baino lehen. Hasieratik argi genuen, nahi genuela horrela reality moduko bat grabatu, kamera momentu konkretutan hor grabatzen utzi eta gauzak gerta daitezela. Gero azkenean, buelta eman genion eta esan genuen baitu. Hau izan daiteke eduki gehigarri hori, modu esklusiboan soilik eskuratu daitekena diskaren bitartez. Niri behintzat, kontsumitzaile moduan musikari aurretik ni naiz musika kontsumitzailea eta naiz friki bat dela hostia. Kontsumitzen ditut dokumentai guztiak eta gustatzen zait jakitean nola egiten zituzten diskak entzuten ditudan artistek. Orduan gu, ez gara hain artistak, baina behintzat uste dugu bertan ere gauza politak daudela, eta erakutsi nahi genuen. Hori da, azkenean, egin nahi izan duguna da, kantuak Spotify daude, sarean daude, eta jendeak entzungai ditu doainik. Orduan egin nahi izan duguna da, diskoa erosteko apustu hori egiten duenari, zer gehiago eman. Eta kasu honetan, eduki gehigarri bada, sareetan ez dena egongo, eta bakarrik lortu behar izango duzuna, erosten baduzu formatu fisikoa. Bigarren diskatik aurrera egiten dugun guztia Bagabigaren eskutik doa. Guk botatzen ditu gure pedradak, eta egia esan beraiek oso ondo jasotzen dituzte. Beraiek ere, ez dakit, beste ikuspegi bat eman nahi diote baita ere kaleratzen dituzten gauzei. Eta guk botatzen ditu gure pedradak eta haiek oso ondo jasotzen dituzte, así que berriz ere Bagabigarekin gure aldeko apustua egin dute, así que aurrera. Goizeko orduiak marraztu ditu nire telefonoak bere kristalean. Behin da berriz aurkitu zaitu eta guztien letren korapilloan, baina gaur ez dakit nondik hasita, nondik bukatu, ez da aterperik hiriburua lotzetan. Taldearen zuzeneko kantu zerrenda aldatu dute lan berriarekin batera. Era berean, kantu zahar batzuk moldatu dituzte, taldearen gaur egungo joeretara. Azkenean 5 kantu horiek sartu behar ditugu obligau. Egin dugun beste gauza bat izan da baita ere, beste diskeetatik ditugun zenbait kantu moldatu, edo gehien errepresentantzen gaituzten kantuak baita ere setlistan sartu. Azkenean taldearekin daramatzagu urte pilo bat. 17 urterekin sortu genuen taldea eta badaude kantu asko ez gaituztenak errepresentatzen. Orduan,
bost abesti gutxi diren arren, bost abesti hauen bitartez, utzi ditzakegu kanpoan errepresentatzen ez gaituzten beste kantuak. Bai, baina bai, eman izan diogu beste bueltatxo bat bai, normalean bakarrik egiten genuen zuzenekoan egiten genituen abestiak tempoz igo, baina orain eraman dugu haratago eta egiten dugu bai ikuskizun antzerki baten antzekoa. Ez dugu elkarrizketetan asko esaten, baina bai, da guk sortu ditugun abestiak espazio hori eszenatokietara eraman eta publikoa eszenatoki horren eta ikuskizun horren parte egitea. Bai, egia da, lehenengo diskatik adibidez, uste dut ez dugula oraintxe bertan bat ere ez da jotzen, eta bigarren diskotik adibidez, abesti batzuei beste toke bat eman diegu, pixkat funkira hurbilduz, moldatzeko horrela gure garaian edo garai honetan gustoko duguna. Diskoaren aurkezpena Bilboko kafe antzokian burutu zuten pasaden urrian. Gau gogoangarria izan zen, memorian gordetzen diren horietakoak. Pasada bat izan zen, giroa ezin hobea izan zen, guretzako esango dut, musikalki, ez dela izan gure kontzerturik hoberena, baina giro aldetik eta pasada bat izan zen, eta guretzako da beti kafe antzokian jo dugun bakoitzean izan da gero eta gehiago, gero eta hobea. Izan zen oso basonara topikazo, baina oso gau magikoa izan zen. Azkenean guk jo dugu beste 2 alditan kafe antzokian. Eta izan da beti beste talde handi baten eskutik. Jo genuen behin Larraizekin eta beste baten Potatorekin. Oraingoan, egon gara Mumarekin, gure mailan, gure parean dagoen talde batekin lagunak gara, hasieratik ezagutzen dugu elkar, oso harreman estua dugu, orduan izan zen beitu. Gu bion artean egingo dugu zerbait polita, eta jendea animatu zen. Así que bai, nik uste dut izan dela eman ditugun kontzertuen artean berezienetariko bat. Bai, hori da, jende pila etorri zen, Amomak jende asko ekarri zuen, pintxada organizatu genuen baita aurretik, ostean, eta guretzako da hori plazer izugarria, eta aber noiz errepikatuko dugun. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Zazpi bala abestian, Lier taldeko lider Nandoren kolaborazio izan dute ahotsetan. Alainekin batera, ahots joko polita sortuz. Itzaletan ikusten gara gehiegi, baina gaur ez dakit zer egin. Mugitzen zaren inguru usteletatik, deseroso sentitzen naiz ni. Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, ta zu guzti argi duzu. Autoak ta pistola lortu dituzu, aukera ezin dugu galdu. Mila baldintzen menpe bizi zara zu, zure beldurren esklabu. Polizia atzetik badatorkigu, arren atzera ezaditu. Bai, izan da gozada bat Liderekin kontatzea. Guk hasieratik bagenekien hor behar genuela beste pertsona bat. Azkenean kantua sortu zen elkarrizketa baten moduan, 2 pertsonen arteko elkarrizketa baten moduan. Eta hasieratik botatzen genuen askotan Lideren izena. Baina ez genuen ezagutzen. Orduan hor zegoen pizka bat berarekin kontaktatzeko traba. Eta Urtzi Izak, diskaren ekoizleak esan zigun beitu. Nik ezagutzen ditut, bidalialdi eta bestia, eta ea zer iruditzen zaien. Guk esperantza askorik gabe, azkenean lotura zegoelako eginda behintzat modu zuzenean, hori Lidek entzun zuen, eta gustatu zitzaien esan zuen, beitu, ez zaituztet ezertaz ezagutzen, baina kantua gustoko dut, así que palante. Bai, hasieran, abestia berez, basuak zuen pisua nabarmena zen, indarra zeukan abestiak, baina egia da ez zeukala toke hori, ez? Eta batean Lidek baiezko eman zigunean, eta estudioan bere lehenengo tomak egiten hasi zenean, kristolako indarra eman zion, bereziki introari, introa ondo zegoen, baina bere hautsa sartu zuenean, izan zen brutala, amaieran bai sartzen ditu arregloak hautsarekin gorantz berantz, eta kristolako, plazerra izan da, eta bai bideokliparen egunean berak ere etortzeko aukera eskaini genionean, etortzea horrela bai ala bai, ez zigun pegari jarri eta benetan plazerra izan da, berarekin kontatzea. Biak elkarrekin kantatzen dugunean da berak konpontzeko nik egiten dituan desastreak.
Ez hori bakarrik introan, Hori benetakoa da, ez dut esaten txantxetan. Introan hasieran soilik kantatzen nuen nik, eta ikusten genuen argi, arrazoietariko bat zen, nahi genuela lide hasieratik egotea. Baina beste arrazoia baita zen, nik oso txarto grabatu nuela hasierako introa, orduan bera gehitu zen eta konpondu ziren abestia. Hasieran ez geneukan abestiaren ganako fede askorik. Zen abesti bat sortu genuen pixka bat diskaren pisua arintzeko, baina lide sartu zenean ikusi genuen zela diskaren temazoetako bat. Orduan, bai, lidek biderkatu zuen abestiaren potentziala. Ezin dut asmatu, ezin dut asmatu. Aurrera begira zuzeneko emanaldiak dituzte jomuga nagusi. Era berean hasiera entsegu lokaleko lanetan, kantu zirriborro berriak prestatzen. Beitu, diska eskuratzeko egongo da badago berez gure Instagramean eskuratzeko aukera. Gure Instagramean jarri dugu denda saia edo, eta bertan klikatu ezkero, har dezakezue diska, kamiseta guaporen bat ikusten baduzue eta uste baduzue zuen gustokoa dela edo, hartu baita, hor aurkitu dezakezue, eta gero gustatuko litzaiguke kontzertuak izatea salmenta puntu nagusia. Azkenean ere gustoko dugu jendea ezagutzea, zeintzuk diren gure entzuleak, ez dira asko, baina ezagutu nahi ditugu, así que kontzertuak nik uste dut direla aukera polita erosteko. Guk ez dakigu oraintxe bertan nora joango garen, bai hurrengo urtean baditugula zuzenekoak jotzeko ilusio ikaragarria eta hori dela gure helburua oraintxe bertan, naiz eta argi dagoen konposizio lanetan arituko garen baita. Bagaude ja konposatzen, ez dakigu zein formatutan aterako dugun hurrengo lana, nola aterako ez den, baina badakigu gudantzak aurrera jarraituko duela eta orain eman dugun evoluzioa emango dugunaren lagin bat besterik ez dela. Eta 10 urteetan evoluzionatu garen heinean beste 10 edo ez dakit 30 urteetan zehar eraldatzen jarraituko dugula, seguru. Denbora asko ibili izan gara bueltak ematen guztiago aurkezteko, eta orain pixka bat pandemia eta garai haietako drama horiek atzean utzi nahi ditugu eta diskaz gozatu zuzenean. Nik uste dut helburu nagusia dela ahalik eta gehien jotzea, eta bolo bakoitza trintxera baten moduan defendatzea. Azkenean asko sinisten du eskuen artean daukagun proposamenan, eta hori da helburu. Ahalik eta gehien jotzea, ahalik eta entzule gehiago konkistatzea, eta gehien bat hori bai. A tope, a pecho descubierto hor guztiaren aurka.